Donostiako Elizbarrutiko erromesek bat egin zuten joan den asteburuan Xabieraldian, hau da, fedea bizitzera bultzatzen duen erromesaldia. Bertan pertsona helduak, familia, gazteak, religiosoak, apaizak, Xabiergo gaztelurantz joaten dira, Xabiergo Frantziskoren sorlekura. Zarautzen ospatu zen Gipuzkoako Lurreseko ospitalietaren batzar nagusia, eta voluntari inguru bertaratu ziren. Zarauzko abesbatzak kantatu zuen Eukaristian, Fernando Prado gotzainak gidatu zuen, Javier Berzosa, Iñaki Zabaleta eta Bitor Gorria apaizak alboan zituela. Elizbarrutiko museoan Bixen Bergararen agerian rebelado arrazi erakusketaz gozatu daiteke. Erakusketa maiatzaren 4 arte de museoan egongo da ikusgai, hau da, Donostiako Koruko Andre Mariaren basilikan. Erakusketako arraziek galdera honi erantzuten saiatzen dira. Non aurkitu dezaket Jainkoa? Aste honetan Altripesten Kontseiluak eta Elikel Fundazioko kideak batzartu dira seminarioan. Bertan, Elizbarrutiko Gobernu Kontseiluak parte hartu du eta kristau ikastetxeen egoera, errenta aitorpenaren kanpaina eta arantzazuko gurutze bidearen gaiak landu dira besteak beste.